Kaixo, egunon guztioi, zer modu zaudete? Bueno, badakizue kirolak ez duela adinik, ezta? Horrexegatik gaude gu hemen hori berresteko eta etxean gu ikusten zaudeten adineko pertsonekin kirola egiteko. Animatuko zarete, ezta? Orain arteko dinamika berdina izango du gaurko saioak. Lehendabizi, ariketa fisiko egingo dugu Inigo Bintzentsekin. Eta gero, nirekin, mindfulnessa egingo duzue lasai bukatzeko. Zuen egitekoa? Ba beti bezala, erraza. Telebistatik ikusten duzuen hori zuek egitea. Guk egiten ditugun ariketak zuek ere egitea. Honela elkarrekin egingo dugu ariketa fisikoa. Bai? Da ulertuta? Prest ezta? Bagoazen ba, Inigorekin gorputza aktibatzera. Egunon zurine, egunon danori, gaurko honetan koordinazio ariketak egingo eta erabilikoen elementuk izango di, aulki bat, makila bat, edo eskoba palu bat, eta pelota edo naranja txiki bat. Beste barik, hau pasuek, ongitorri danori. Basikoa, kirola apur bat eitzen, eta esan duten morun, koordinazio ariketa horrekin, baina zelan ez, beti lehen, berotzen, behitxik eta gora, esku mokorin jarri, venga, guazen, suave, astiro. Venga, aldatu, bestera. Oso ondo, hainka bisa batera, hortik eta aurreratu. Venga, binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, oso ondo, bat, bi azkenak, bat, bi, bat, bi. Venga, aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost. Guazen atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Gora danok, hainkak zabaldu, bizti beti telebistara, ukandu gora, venga, hor, bat, bi, hiru, oso ondo, lau, astiro, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Guazen sorbaldak, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Aldatzeo bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Guazen bisa batera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Guazen atzera, bat, bi, hiru, lau eta bost. Honengot, bat goitxik, besti behitxik. Eskuma goitxik, eskerra. Eskuma, hor. Venga, guazen. Bi azkenak, bat, bi, erdixan jarri, hor, bat, luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, venga, luze, sortzi, bi azkenak, bat, bi, eskuk aurreratu, bat gora, bi gora, hiru, lau, bost, astiro, sei, zazpi, sortzi, bi azkenak, bat, bi, jarri esku mokorrin, behitxik hasi, bat gora, bi, hiru, lau, bost. Eskerreta eskuma, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, venga, askatzen dugu apur bat, eta hasiko ara lehengo ariketak eitzen. Hainkak zabaldukot, betiko lez, monkorra baino zabalagoa, horpuk nire sorbaldan parera, eta horra hasiko naz. Aleginduko naz, alba da, berarte bajatean, baina hasiko ara. Belaunak ikutu, gora. Belaunak ikutu, gora. Beti, vertikaltasune mantentzen, belaunak ikutu, hori da, belaunak ikutu, gora, beste bi, oso ondo. Hona aleginduko naz, hainka bisak ikutzen, hainka puntak. Eta gora, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost. Honengot, eskobisakin, eskumako hainka. Ikutzotor, gora, bat, ikutzotor, bi, oso ondo, astiro, hiru, lau, bost. Beste aldera, eskerretik. Ikutu, bat, ezin bada, horrarte, belauna ikutu,
iru, venga, alba da, lau, bost, honengot gurutzatu hasiko na eskerreko esku honekin, eskumako punta hori ikutzen, eskerretik etorri, eta bat, nahi bada, eta bi, astiro, kontrak biatu, iru, bizkarra beti zuzen, lau, astiro, bost, aldatzen dut, eskumakin hastena, bilatu punta hori, bat, bilatu punta hori, bi, guazen, iru, lau, bost eta azkana. Hori da, honengo, bat eta bat, hasiko na eskerra eskuma, eskuma eskerra. Erdixan jarri eskobixak, guazen. Bat, bi, gurutzatu, bat, bi, oso ondo, kontrak bilatzen, gora, eskerraz, da eskerra, eskuma, da eskuma, eskerrakin, da eskerra azkena. Ondo, venga, askatu, urtrao bat erango, venga, astiro, astiro, urtrao bat. Eta hasiko gara, gaurko elementu horiekin jolasten, aulki batekin hasiko naz, hartu pelota txiki hori, eta ingot, eserialde batetik etorri gorantz, eta gorantzko horretan peloti botakot eta esko bixakin hartu. Hasiko na eskumakin botaten bost bider, da gero beste bost eskerrakin. Ingot, torri gora, bat, astiro, torri gora, bi, astiro, guazen, iru, oso ondo, aiba, lau, bixekin hartu, bost eta azkena. Venga, hon eskerrekin bota. Guazen, bat, ixiesta pasaten peloti jausten bada, bi, astiro, iru, hori da, lau, bost eta gora. Askatu, berri zengot. Aleginduko na, bat eta batekin. Beste esku laguntzen, bost, baina bakarrakin. Eskumakin bota, eskumakin hartu. Eskumakin bota, eskumakin hartu. Vale? Ezin bada eserialdi horrekin, gelditzu lekun, da bat. Gelditzu lekun, da bi. Alba da, guazen, bat, astiro, lagundu, guazen, bi, astiro, guazen, iru, astiro, ba, lau, astiro, bost eta azkena, bost. Suabe, suabe, eskerrakin. Beti da alde bat, besti baino makalagoa, guazen, bat, astiro, guazen, bi, astiro, astiro, guazen, iru, hori da, guazen, lau, astiro benetan, bost. Ondo. Ongel ditxukona bertan, vertikaltasun hori mantendu, eta hasikona peloti pasatean batetik bestera. Ezin bada, hor. Venga, guazen. Bat, bi, basuek, iru, lau, bost, eta hon eskerritik eskuma, eskerrin hartu, ezin bada, hor, nik amaitxu arte, batetik bestera. Da ixiesta pasaten peloti jausten bada. Bilatu eta jarraitzu. Guazen, bat, bi, hau pasuek, iru, alba da beti bizti telebistara, lau, esko sobeto, bost. Oso ondo, utzi pelota, hartu bitxartin urtrao bat, edan urapur bat, kenduko eta aulki hau, eta jarrikotena da, makila hori, hartukot makila hori, eta honek emongozta erreferentzi bat. Emongozta erreferentzi bat, nun nik ardatza apurtzeko erabilikotena. Eta hasiko naz,
bakarriko ixe ni jarriko na makilla horren albo baten, kasu honetan eskumako alde horretan, eta lasai. Nahi bazu behitxu, belauna gora. Venga, da nahi bada behitxu harik. Venga, guazen pasaten. Nik eskatukot beti oreka hori mantentzi. Pa. Hori da. Pausu bat. Guazen. Segi hor. Pentsa apur bat, altura apur bat emon. Pentsa apur bat, eta altura apur bat. Guazen. Beste itzuli bat, eskena. Oso ondo. Hona hasiko leku berberetik ariketa bardina eitzen. Esku jarriko tamen, eta paso bakoitzien, pum, pum. Flexinoi bat eskukin. Makilla pasu bakoitza, gehi flexinoi bat. Gatu, Ba. Ikusten da? Venga, guazen. Pam, pam. Pam, pam. Guazen hor. Nahi bada, beire, edo eta bestelan beti telebistera. Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi eta azkena. Bat, bi. Ondo, benetan ondo. Aleginduko nazon, eskobisekin mantentzen, eta paso bakoitza, pelota gora. Gertu, ba. Guazen. Hor, segi, pam, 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 pam. Hau pasuek. Oso ondo. Venga, koordinazioi lanketa hori. Venga, eutzi eta azkena, bat, bi, oso ondo, utzi pelota hori, hartuko barnaz apur bat, da berriz flexinoi horrekin. Hainka gora gehi bultzada. Venga, askatu apur bat, eta 10 segundotan berriz, ezin bada makillari behatu, vale? Ezin bada makillakin laguntza. Venga, gertu, bat, venga, bazen. Bat, bi, hau pasuek, bat, bi, esku gluse, bat, bi, alba da, beti, telebistari begire, venga, guazen, edota, lusatu, nahi bada, luze, segi hor. Venga, askana, bat, bi, eta erdira. Oso ondo, nahi da benak, hainka edo pauso hori, hainkak lusatu, eta pauso hori zabaldu edo handitu, bale? On, guazen erditxik, bultzada beti pelota horreri, bat, eta erdira. Ba, guazen. Oso ondo, venga, ba. Hau pasuek, ondo, segi hor, koordinazio lan hau eitzen, pa, lusatu eta erdira. Venga, azkena. Oso ondo benetan, jarraitzu pelota horrekin, makilla hau kendu, stobir, eta hona hasikoaz, pelota honekin, koordinazio lan hori eitzen. Esko bat jarriko tamen, kasu honetan nik pelota egikot eskuman, eta pelotakin egingot, hainkekin etxoten bardine. Bale? Nere hainka punta, zabaldu. Da atzera, jungo da pelotakin. Bat aurreratu, zabaldu, atzeratu, aurrera. Atzeratu, guazen. Zabaltzen, atzera, aurreratu bat, guazen. Hor, pa, gogoratu ardatzetik ezin dut urten, hor da nire lana, balantza horrek, zabaldu, atzera, aurreratu bi azkenak, atzera, aurreratu azkena, zabaldu, atzera, eta buka. Oso ondo, ardatzak aldatu, indar guzti hemen, esko bat mokorrin, aurretik aztenaz, aurretik etorri, zabaldu, atzera, aurreratu.
zabaldu bi, atzera, aurreratu. Gogoratu beti balantza horrek, bizkarra zuzen, guazen. Zabaldu, atzeratu, aurrera. Bi azkenak, bat, bi, hor. Oso ondo, puntak ikutzen, guazen berriz, punta, zabaldu ikutzen, atzera, bat. Zabaldu, atzera, guazen. Hiru arna, atzera, hor. Bat zabaltzen, azkena, bat zabaltzen, oso ondo, buka. Aldatu, ardatzak aldatu, betiko lez, aurretik hasi, zabaldu, atzera, aurreratu. Zabaldu, atzera, bi. Venga, hor. Guazen, zabaldu, atzera, bi azkenak, atzera, ardatza beti, geldik, atzera, puka. Honengot bardine, baina bakarrik lateral, alborantz, baina airera, alegindu airera. Alegindu nahi bozue, bape barik etxe, baina ezin bada beti orman, aulki, mai, beti laguntzakin. Da honengot aurrera, da honengot hortik, zabaldu, sarratu. Bai? Bost da bost. Venga, gertu, nahi bada lagundu, horma, makilla, vale? Puntak airera, zabaldu, vertikala mantendu, bat. Zabaldu, vertikala mantendu, bi. Astiro. Hiru oso ondo. Lau. Bost. Ardatzak aldatu, berriz gora, zabaldu, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost. Aldatu aldez, balantzak eskerrera, bilatu aurrin, bat, oso ondo, bi, hiru, lau eta azkena. Bost. Venga, guazen eskerraz. Eskanengoko ariketide. Aurrin, ardatza mantenduz, zabaltzeot bat, aurreratu. Bi, guazen. Hiru, astiro. Lau, bost. Oso ondo hau pasuek, utzikot pelotoari. Azkanengoko urtragu, eta luzatzeko ariketak engou. Oso ondo benetan, hau pasuek. Venga, guazen luzatzen, gogoratu beti, goitxik eta berantz. Esku jarri hor, hortik gora, hartu lasai, bota luze. Hartu arnasa, ukanduk berantz. Astiro, astiro, hartu, beso bat atzetik, besti goitxik eta. Suabe, suabe hartu. Venga, aldatzen, ba. Oso ondo, gurutzatu, sartu buru ondo. Hartu arnasa, oazen gora. Beti hartu lasai, bota luze, berriz hartzen. Venga, hartu da gora. Oso ondo, atzamarlo dixe aurretik. Hartu lasai, bota luze. Venga, hartu arnasa, segi luzatzen. Oso ondo, zabaldu hainkak. Jarri eskumokorrein, hortik eta gora. Hartu arnasa eta segi hartzen. Oazen gora. Hartu hor. Goitxik luze. Segi luzatzen gorantz. Oso ondo. Venga, askatu. Oazen hainkekin. Nahi bada laguntzakin. Kolpe hor behitxik.
Hartu arnasa eta luzatu. Beti laguntzakin. Berriz, aldatu, kolpe behian, eta laguntzakin gora. Eta nahi bada, sorbalda geldik, eutzi hor, oso ondo. Venga, askatu hor. Hainka gurutzatu, bizkarra zuzen, hartu arnasa, berantz. Astiro, astiro gora. Bizkarra zuzen, ipurdi sasatzerut. Oso ondo, eta betiko lez, bi golpe horiek, venga ba, guazen hartzen, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro gorantz, astiro, astiro gorantz, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo, astiro gora, hau pasuek, beste egun bat geisha, urren arte, zurinekin jarraitzezue, agur, agur! Kaixo berriz ere, orain betiko moduan lasai eta eroso jarri eta elkarrekin meditatu egingo dugu. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Bizkarra, tente dugula eseriko gara inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean, triangelu bat eginez. Eta beti bezala, gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Egunero bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez zeusten, zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Seguruenik arnasketan atsedena hartzen duzunean, berehala sortuko zaizkizu berriz ere pentsamenduak. Ez saiestu, arretaz behatu. Beste edozein sentsazio fisikorekin egiten duzun bezalaxe.
Ohartu pentsamenduak baino ez direla. Sortzen ari diren pentsamendu horiek ez dira errealitatea. Sinesten badituzu bakarrik, bihurtzen dira errealitate. Pentsamenduak desagertu egiten dira arreta erakartzen duen beste zerbait agertzen denean. Zarata bat, min bat, usain bat, zu ez zara pentsamendu horiek. Sortu eta desagertzen diren jarduerak dira. Behin eta berriro sortzen dira. Buruak zerbait behar duelako jardunean ibiltzeko. Ez duelako isilean egon nahi. Jardunean behar duelako ibili une oro. Zure eskuetan dago pentsamenduei jarraitzea ala ez. Ez bazara beraiekin joaten,
arreta hutsa da geratzen dena. Inora zuzendu gabeko arreta. Arreta hutsa, besterik ez. Konturatu tentsio fisikorik dagoen arretan eta askatu. Objekturik eta tentsiorik gabeko arreta garbi hori esperimentatu. Eta askatu tentsioa. Praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, poliki-poliki, ireki begiak, eta hasi suabe gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Ondo? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengo adin berri saiora arte. Toki eta leku berean egongo gara zuen zai. Eskerrik asko.